Egunon, guztioi, espero dut ongi zaretela, dakizuen bezala pausatxo bat hartu dugu uda hontan indarrak hartzeko, espero ez gaituzuela soberan faltan bota, eta sasoia basteko badazerran bat filmatzera etorri gara izpegira, festak baitira gaur, ea zer ote duten berezia festa hauek. Beraz, nor zaitu? Ni Gorka, Elizondokoa. Ni Leire Azpilikuetakoa. Zer gertatzen da hemen gaur? Antolatu da besta bat, pixket muga horren bi aldetako jendea elkartzeko. Eta ez muga bezala hartu baizik eta elkargune bat bezala, eta honen bi aldeko gazteak eta adin guztietako jendea harremantzeko gune bat sortu. Hemen pasabidea da, mugaz bi aldetako jenden, atean familiak baitira bi aldetan, Hasteko dela lehen hasierako giro hori hor, eta gero erratzuta gurriren arteko, harreman gazten arteko lotura. Iduri du pixka bat kontrabanda geldituz gioz epeldu direla edo gutxitu direla harremanak. Kontrabandoa beharrezkoa da, beraz, Joso? Beti, egin behar da, beharrezkoa senitzen dugu, kultura berdina bizi dugun jendarten artian elgarretaratzea. Naiz eta muga administratiboa kendua izan den, ala ere badira bereiste frango, horiek gainditu beharra dira. Muga kasi psikologiko edo sozial bat, gehiago bertze duz baino, zeren kotxeakin naize hurbilago dugu Baigorri Iruña baino, eta hala ere laguntasun gehiago badugu Iruñarekin edo Nafarroko bertze herriekin Baigorritarrekin baino, Orduen, ardgi dago badela bertze zerbait hemen, eta nola gizarteak, ekonomiak edo dena delakoak tiratzen dakun, bertze toki batzuetara, hurbileko toki hauetara baino, Eta orduen ikusten dut bizitu behar dugu lau pixket auzo bat bezala, gure ingurune naturala. Basaizea eta Baztango gaztetxea eta Ejatzko gazteen artean, hasi zen 2021 bertsu bazkari batekin, eta beti buruan ukanez ezpeiko bestak egitea ideia edera izaten atzela. Eta azkenan egin dugu, lortu dugu, eta hemen gira. Maten datza aukera jendea zautzeko, jendeakin kontakta izateko. Egilen Zalumire, torrigira bazkariaren animatzera eta kantuzan baiten ekartzera. Ni Basaizeako kideniz, berez, biziki inportantatzen baiten duen ere gure kulturan diren edo gure kantuen ekartzea bazkari untara, eta gu gure inean ere gure ahikipiaren ekartzera egun honen egitarau polituntara. Kanen duzu demora besta pixkat egiteko, ala ere? Atxemanen dut. Espero dut segitzea forma desberdinetan eta ahal izan ez gero eta jendeak motibatua segitzen badu gaurko besta ere, edizio gehiago egitea eta hurrengo urtetan besta honekin segitzea, ahal izan ez gero. Eskaini dugun programan badagola gusto desberdinentzat, adin desberdinendako, musikaz diosioi beti, denei gustatzen zaigulako, ez dugu bertze toki hobeagokoik eskatu, zoragarria da, eta nik uste egun arras berexie dela.